Ni Aizo Zugasti naiz, dakat aholkularitza gastronomikoko agente txiki bat, nire 3 adarrak dira bat aholkularitza, bestea da formakuntza, gaur egin dugun bestela, beste alde betik handa kasetaria ez naiz, baina idazten dut egunkarirako, ezta, larun batero. Gaurko helburua da hartzidunak jendiai pikin bat erakuskia zertarako erabili ditzaken. Orduan helburua da jendiai pikin bat erakuskia eta gastronomikoki ze alternatiba edo ze egin ditzatzen, ezta? Gaur erori ditugun produktua, gaur goizian azoka bat handu da, azoka hortan etorri dira produktore desberdin batzuk, eta bereiek egindako hartzidun batzukin ditugu pater batzuk, ezta? Hori izan helburua.